Ni Asier naiz, Euskal Herriko espedizioko beste partaideetako bat. Eta, nik hasi asmoa neukan Ipar Irlandako partaideetako batekin, Helen Sharpekin, proiektu bat hastea. Izen eta dena eman genion, Play in the Silence. Eta pixkata ausentzietan, azkenengo espedizioan Euskal Herrian asko hitzen izan ausentziaz, utxuneaz, eta pixkata horren inguruan lantzeko proiektu ireki bat pentsatu genuen, ez? Helen Sharpek zoritxarrez utzi egiten du Corners, eta nik oraingoz ez daukate asmo zehatzik, baina bai gustatuko litzaidake kolaboratzaileen bat edo topatzen badet ideia horrekin jarraitzea eta behar bada pixkat moldatzea batera edo bestera, baina gustatuko litzaidake asmo horrekin, ez noa Play in the Silence egiteko asmoarekin. Eta sortea dagoen eta espedizio honetan topatzen dudan busco kolaborador.